Orain behintzat tapizean etzanta zegoen, eta bere egoeraren berri zekien inork etziokeen eskatuko arduradunari sartzen uzteko. Baina ez zuten kaleratuko deskortesia txikiarengatik. Aurkituko zuen aitzakia egokiren bat geroago. Eta Gregorri asko zentzuzkoagoa irudituko zitzaioken bera bakean uztea. Negarrez eta harrenka estutu gabe. Baina ez jakiteak larritzen zituen besteak eta haien jarrera barkagarria zen. Samsa jauna, hots egin zuen arduradunak ahotsa goratuta. Zer gertatzen da? Zure lubaki horretan sartu, bai eta ez hutsarekin erantzun, gurasoak alferrik ezkarazi eta bide nabar esan da zure laneko egin beharretan huts egiten ari zara, modu harrigarrian. Zure gurasoen eta zure uazabaren izenean eskatzen dizut, bere halako azalpen argi bat, txunditutan aukazu. Pertsona lasai zentzuzkoa zinelakoan nengoen, eta orain berriz, badirudi xelebrekeriatan hasi zarela bat-batean. Goizean ugazabak azalpen bat eman dio zure huts egiteari. Zure esku utzi berri den kobrantzarekin lotua. Baina azalpen hori ez dela egia, zin egin diot kasik. Zure tema ulertezina ikusirik. Baina ez dut inolako gogorik hitz erdi bat ere zuri alde egiteko. Eta zure posizioa ez da bat ere sendoa. Hau dena zuri pribatuan esateko asmoa nuen, baina niri denbora alferri galarazten ari zaren ez dakit zergatik ez duten jakin behar zure gurasoek ere. Zure azken aldiko etekin oso eskasa izan da. Ez gaude negozio handiak egiteko urte sasoian, aitortu beharra dugu, baina bat ere negoziorik ez egiteko urte garairik ez dago. Samsa jauna, ezin da egon.